igandean 22an, arratsaldeko 6etan, saio bat egingo dut, saio bat proposatuko dugu, eta izenburua izango da ingurumena eta baliabide naturalak energiaren ikuspuntutik. Eta bertan, saiatuko gara pixka bat ikusten, gaur egun mundu mailan baliabideen espoliazioen inguruan eta baliabideen jabetzaren inguruan dauden arazoak, gehien bat energia iturrietan oinarriturik, gero eta garrantzitsuagoak direnak, eta honek ingurumenean ze kalte egiten ari den, pixka bat azaltzen, eta horren inguruan eztabaida sortzen. It will fight me hard.